Eusko ikaskuntza, jakitez. Kultur arloa Euskal Herria irratian. Kultur arloa kulturgintzaren aldizkaria, irratialdi berri honetako lehendabiziko alea. Kulturari eskainitako irrati errebista hau eusko ikaskuntzaren laguntzarekin eta haren aupadarekin egiten dugu. Kurs honetan ere, orain 2 urte hasita egin duen moduan, eusko ikaskuntzak Euskal Herria irrati honen bitartez zabaldu nahi du aktualitate kulturala. Bai, erakunde horrek berak antolatu eta bultzatzen dituen jarduerak, baita hortik kanpo ere beste erakundek, beste antolamenduk, beste sortzaileek, beste divulgatzaileek einikoak hoiek ere. Eta aurten asteartetan eginen dugu, Bazkal buruko honetan 3:30 jotakoan edatuko dugu Euskal Herria irratian kultur arloa aldizkari kulturala. Temporada honi hasiera emateko hizkuntza eta perspektiba berritzaile bat. Nafarroan euskarak bizi duen egoera ikuspegi berritzailea diogu hauspo emalea, uste dugunari astinaldi bat ematera etorri den azterlan bat, liburu bat. Recuperación del euskera en Navarra, horixe du izenburua, beraz euskara Nafarroan berreskuratzen, errekuperatzen ari dela, hobera egiten ari dela eta indar hartzen, horixe baita Mikel Gros Ilados jaunak dioena. Kataluniarra da bera, bere azterketa liburua jaso eta Euskaltzaindiak argitara eman berri du, Euskaltzaindiaren Jagon Seleko bilduman. Joan den ostiralean Bianan egin zuten aurkezpen ekitaldia. Mikel Grosek bere hitzaldiaren sarreran bere buruaren aurkezpena egin zuen euskeraz. Mikel Gros. Lehenengo hitz bat beharko dela uste dut. Ni Iruñeko naiz, ni 10 urtez nire familiarekin Iruñean bizi izan nintzen, baina zoritxarrez nire eskolan ez zegoen ezer euskeraz. Hala ere, Iruñeko kaleetan hitz euskal asko ikasi dituen, beti oso hitz errezak, barkalekua, aeroportua, unibertsitatea bezala, eta gero, nire familiarekin Kataluniara zule ginenean, poliki soziolinguistikaz gehiago eta gehiago denbora zagaratzen egin nuen. Eta azkenean, nire gokoan esan nuen, zergatik ez euskerek ikasi, ala behintzat saiatu. Eta ben gaude, duela 2 urte gutxi gora bera euskera ikasten hasi nintzen, baina nire etxetik, Kataluniatik, ez da erreza euskera ikastea, eta hitzaldi hau benetan euskeraz egin nahi nuke, baina oraingoz behintzat ezin dut euskeraz egiten. Gazteleraz bai, liburuaren aurkezpen egin, gerora liburua ere eskutan hartuta behiratu dugu. Euskararen rekuperazioaz ari zaigu hemen Nafarroan, eskemak hautsi dizkigu, hori hola da. Galeraz aritzen gara gehiago, atzera pausu ez, eraso ez, agonia hori egia eguneroko izaten dugu, eta kanpotik bestelako begirada bat eman diote, zenbakiak harturik, erroldetako zenbakiak. Bakizuen 1986an hasita, herri alde honetako Nafarroko bizilagunek, nor den da nun bizi den, esateaz gainera, beste datu batzurekin batera, euskara duna den ala ez erantzun izan dutela. 5 urtetik behin berritu da errolda, 86aren ondotik, 91an, 96an eta 2001an. Hortxe daude datuak, hoietxek aztertu ditu, banan aztertu ere Mikel Grosek. Liburuaren edizioaren bultzatzaile izan da Andres Inigo euskaltzaina. Eta arekin, Andres Inigorekin, liburua hartu eta irakurralditxo bat egin dugu. Zenbakiak kontu latza izanik,
Mikel Grosek jakindu zenbakiak margo bihurtzen ikusgarri egiten, Nafarroko mapa hartu, eskualdeka banaketa egin guztira 54 zona edo esparru beresi, eta horietako bakoitzean euskarak duen bizitasuna, handiago, ordun eta margo gorriago teilunago. Euskarari gabekoak xuritan utzita. Gauzak aurkezteko modua bera ere, berritzaile egintzego. Andres Inigo. Berez datu asko biltzen da, hain zuzen ere, oinarria datuak direlako, eta nik uste dut, haitz irizpide ona segitu duela egileak, kolore horiek ematerakoan, eta gainera alako gradazioa badago koloreetan, eta nahiko erraz ulertzen da zein den daturik altuena, zein izan den epe horretan urterik altuena, eta horiek oso ongi markatu ditu, kolorez aparte batzuetan indargexiagoren bandio horrakoetan, eta nik uste dut hori haitz lagungarri dela liburu iraposteko eta datuak ulertzeko. Eta geho dioguna, noski, geho eta koloretsuago, geho eta gorri ilunagoa ikusi, eta orduan eta pozgarriagoa, eta zer esanik ez, ja ez bakarrik dagoenaren deskripzio bezik gerora behirako proiezio egiten duenean. Baina ja, guazen mantxo, antolaketa eta hortaz, 270 udalerri bai, 44 eskualdeetan banatuta eta alaxe egin du azterketa. 86an abiatzen da, eta fetxa hau behin baino gehiagotan aipatu behar du. Bata, Euskal Legia ordukoa zelako, baina lehenengo aldiz zensuan erroldan Euskararen jakintzari buruzko datuak orduan bildu zirelako. Hor, esanten duena Mikel Grosek berak da, agian hau dela Nafarroan Euskarak izan du nunerik latzena edo gainberaren momenturik okerrena edo? Bai, hala ematen du. Berak erraten du azkeneko 5 mende hauetan, 16. mendetik ona, nola joan den galtzen Euskara, behetik gora, geografikoki, bai, arriberaldetik iparraldera, eta eskuinetik ezkerrera, da, ekialdetik mendebaldera. Fenomeno hori eman dela, eta nola joan den galtzen, eta pixka eta aipatzen du, laburpen bat egiten baitu, atal bakoitzean, laburpen historikoa, eta hor azaltzen du, noiz joan den galtzen leku bakoitzean Euskara. Orduan, alderdi horretatik interesgarria da egiten duen sailkapen hori. Eta sailkapen horretan, urtea lehenbiziko. Aipatu duzu, eta egia da, berak landu duen lehenbiziko urtea, datuak urteo errotakoa direlako, lehenbiziko aldiz, 86koak, baina nik uste dut hor datu horiek interpretatu hor direla pikin bat. Eta pikin bat diot, Nafarroa pixkat ezagutu dugunok, edo hemengo bilakaera ezagutu dugunok, 86ako ja bazegoen movimendu bat, ikastolak eta abian zeuden mendik, eta ez dut uste urte hori denik basuena izango zen, behar bada 75, ordurako pixka bat errekuperatzen hasi zen hemenka. Eta kontuan izan behar da gainera, legea urte horretakoa baldin bada ere, lehendik nola patia abian jarri zirela, du aztakit, baina sare publikoan ere, Euskara ematen jasiak ziren ordurako. 89tik edo 90tik edo hasiak zirela, eta orduan nola patiako errekuperazio pikin bat egin zen, dena dela, eta bere gori aipatzen du. Historikoki, ez dakit 86a bera, baina bai 80a edo 75 izan da Nafarroan, datu basuena ematen duen garaia. Eta gerora hortik gorantzasia da errekuperazio eta hortik titulua eta hortik ere mezua, ez da. 86ko erretratu horretan ikus litekena, 54 esan dugu, eskualde edo eta zati azpizatitan Nafarro garaia banatuta, horietariko 6etan topatzen du euskara bizi, eta batzuk pentsatzekoa ezin diren, eta hor azpimarra bat egiten du berak Aranaz, etxarenaz arbizuz pentsatzen dut ari dela, hor eta bizitasun bat, espero zitikena baino gehiagokoa, leialtasun linguistikoa eta horra aurkitzen du, ezta? Bai, isla bat hor markatzen du, eta erraten du, ez dela bat ere normala, baina konturizateko dela datu hori, hau da, burundaldean nahiko galdua edo zegoen. Eta Arakilaldean ere bai, orduan tarte horretan, Aranatz alde horretan, Ergoiena, Aranatz eta tarteko herri horietan, Txarri Aranatz eta digara, orduan hor mantendu dela, eta hori oso kontuan izateko gauza linguistikoki edo soziolinguistikoki. Berak ez daite analizatu egiten du, konstatatu, zenbakiek akusten dioten erretratua, baina mapa horretan
Nafarroan lauita seikoaz, xuriune askotxo, eta kolore gorri argiako asko badaude, eta batzuk gainera gaz horian agertzen dutenak, uste dute santzula Esteribar, Erro, eta hoiek gainbera, ezta? Agertzen zaizkio, 86ko hartan. Bai, zati handi xamar batean, gainbera hori oso nabaria zen, eta, orduan, berak demostratzen duena da, berak datuak ematen ditu, eta datu egiten ikusten dena da, leku hietan berreskurapen garbia ematen hasi, eta horretaz segitzen duela. Orduan ikusi beharko da noraino, iristen den, eta nola segitzen duen horrek uste. Bost urtera, egindako erroldak dira, 27, 96 gero, 2001ekoa, 15 urteko tartea da, hemen ez siguri noski, aldika egitea bai, bordea 15 urte hoien ondotik zer topatzen duen, zer ikusten duen, ezta? Eta, hor zenbakiak koloretara eramanik, mapa, ez du esango modu radikala batean, baina pixkaten koloretsuago, ezta, gorrioago agertzen zaigu 2001eko horretan. Lehen aipatu ditugun kolore horiek, datuetan ematen dituen kolore horiek berak islatu ditu mapetan, eta zuet hori ere haitz lagungarri dela ulertzeko nondik nora doan bilakaera. Eta azkenean, berak egiten duen beste halako konsiderazio bat, uste da haitz importantea dela. Berak 2001 iritsita, ez da bakarrik datu orokorretak gelditzen, horrek egiten du azpisailkapen bat. Eta azpisailkapen horretan esazten ditu. 25 urtetik berakoen artean, zein da euskalduntasuna. Eta 15 urtetik, beste atal bat, 15 urtetik berakoetan ere zein da. Eta horietan oinarrituta, berak idurikatzen du, zein izango litzateke Nafarroako mapa, hau da. 86ko legeak egin zuen mapa bat. Berak erraten du, eta zein izpide segitu zuten mapa horieteko, ez da inon azaldu hori. Gutxi gora bera, non egiten zen euskera, nolatzu, eta beran, oraingo datuak hartu. Eta orain egingo bagenu mapa hori bera, ikusiko genuke, zabaldu beharko liratekeela mugak. Franco gainera zabaldu. Euskal eremua, Franco berago iritsi beharko luke, eremu mistoa ere, herri bera gainean, eta herri bera geldituko litzateke, zuk aipatu duzun kolore txuri, kolorerik gabeko datu horiek, hango egiteko. Andres Inigorekin, euskaltzainarekin ari gara, Mikel Grossen azter lanari begira, Euskara Nafarroan errekuperatzen ari dela, aulezitik bizkortzen egin batean bai, belarriak egoxatzen dizkigun albistea dore, 10,86an, eta 2 gehiago 2001an. Ez da hundia rekuperazioa zenbakiei begira, baina ikusten denez, euskaren ezaguerak gora egiten du, eta hortaz azterketa hau gainera, ez jakingarri edo paingarri hutsa baizik zerbait praktiko izan liteke erabilgarria, bere ondorioak eduki beharko lituzkena hizkuntzaren mesederako planteamendu politikoak egiterakoan. Esaten ari gara, 1986ko legea egitean, zonifikazio eta marra banatzaileak jarri zizkioten Nafarroari, orduan erabilitako kriterioiek zenbakizkoak izan baldin baziren, zenbaki hoietxekin marrak muitu egin beharko lirateke, eta Nafarroa baskofonoren lurraldea handitu, zona mistoarena ere bai. Andres Inigo euskaltzainarekin ari gara. Nik uste dut baiez, hau da, nik uste dut orain entzinean datu hauek erakutsi behar direla. Hori da, hain ere, argitalpenarekin lortu nahi izan duguna. Hau da, ikusi, zein den errealitatea. Eta orduan, garai batean mapa hori egin baldin bazen alako datuetan, edo ustezko datu batzuetan oinarrituta, ikusirik orain datu horiek beste mapa bat eskatzen dutela, nik ez dut uste inork ukatuko lukeenik teorian, hotzotzean, edo datu horien kontra egingo lukeenik. Beste kontua da, erabaki politikoa zein izaten alden, eta ze plateatzen alden hemendik aintzina, baina argi dago, gaur egun ikusi beharko balira garai batean egindako lege eta mapa zatiketa horiek, beste irizpide batzuk erabiltzeko datu errealak daudela. Gazlar, nau, zesanen dugu, operatiboa izanen da, izan liteke bintzat, hemendik aurrera, esan dute jakite utzetik edo guztiona animoak berotziaz gainera,
erabilpen praktiko bat ere eukidezak lan honek, eta bere maitzak. Bai. Eta gainera beste gauza bat kontu hori izan behar da. Horrein dela 21 urte, Euskararen legea eztabaitu zenean, orduan, hurbil segitu genuen batzuk kontura dena, eta batzuk erraten zuten, zertarako behar dugu lege bat. Legerik gabe ere Euskarak segitu du, eta ez dugu lege beharrik, eta gutxiago murriztaile den lege bat, edo alako mapa egite dituen, eta neurri batean arrazoi da zuten. Baina realitatea da, lege aldetik espaldi bat dira gauzak lotzen, eta ofizialtasuna espaldi bada nola baita aldarrikatzen eta idazten eta lege batean edo dekretu batean biltzen, indarra gartzen duela, kaltzen duela. Eta Mikel Grosek ere hemen aipatzen ditu gozo egitenak. Europan zergatik dute hizkuntza batzuk alako indarra eta beste batzuk altzorian. Ez dutelakoz babesik izan, ez dutelakoz ofizialtasunik izan. Eta hori haitz importantea da. Eta ofizialtasun horren bidetik beti errekuperazio handiago izan da. Eta Nafarroko kasuan nik uste dut haitz argia dela. Hau da, legea murriztailea izan da, baina jendearen erantzuna, gizartearen erantzuna, espero gabeko izan da. Nik ez dut uste inork pentsatuko zuenik orduan, horren dela 21 urte, gaur egun halako datuak izango genituela, beti ere Euskararen jakitearen aldetik. Baina, hau legalizatzen baldin bada eta lege kontu hauek hogatzen baldin badira, horrek eramango du berarekin batera erabileraren garapena eta zabaltasun hori. Murriztaile izan dire, baina oportunitatea edo aukera izan ezkero, jendeak probetxu ateratzen badakila, hori izan liteke Mikel Grose berak ustuta. Eta baina horretar garbi erraten du, Euskara nola galdu den, 5 mende hauetan, kontua izan, non dago halako oinarri hori, sentimentu hori, sentimenturik ez dagoen lekuetan, ez da bat jaia bat repulsoik eman edo, alaiz gutxi eman da, baina hori dagoen lekuetan eman da, hau da. Gutxi gora bera, eremu misto horretan, zergatik igo da, sentimentu hori badelako, eta gizartek erantziko du. Eta beste datu da aiz interesgarria. Garai hortan, eremu ez euskaldunean gelditu ziren zenbait leku, adibidez Ameskoak, izugarrizko errekuperazio egin dute, orduan. Hor, nik uste dut, beharrezkoa dela lehen aipatu duguna. Mapa hori, ez dakit, noiz, baina hori, administrazio publikoa, botere publikoa, parlamentoak hori aldarrik garte bat dute. Errealitatea beste bada. Mikel Grosen liburuak animoak berotzen dizkigu, gara da horretako egina da, ez gaude ohituta aitzen Euskararen lanak bere emaitzak ematen ditula, egin batian bat behintzat, egia da, gero hor jarri behar dizkigula erreserba batzuk, zenbakiak dira, eta jakituria neurtzen du ez horrenbeste erabilera, eta hain zuzen Euskaldun erabiltzaile aktiboak, horietxek dira behar ditugunak. Hau guztia ere argi gelditzen da, uste liburuan, Andres Inigo. Nik uste dut hori argi gelditzen dela liburu honetan, eta baiti bera irakurtzen baldin bada argiago ikusten da, ez? Eta uste dut garrantzkoa zela gainera horrelako gauza bat. Gero beste gauza da aipatu ez duguna, edo ez dakit aipatu dugu, baina da balorazioa. Gure nortasunaren, gure hizkuntzaren, gure kulturaren balorazioa. Eta nik uste dut balorazioa ere, hau da, gainbera da horretan, Euskaldunek ez zuten bat ere sentitzen bere altxor gisa edo halako ez zuen erabilarik, Euskara jakiteak ez zuen halako konsideraziorik, eta nik uste dut hori lortu dela eta hori gehitu egin dela. Eta orduan ari gara komentatzen behar bada gehiegi edo soilik, hau da, Euskara egiten etzen edo galtzen ari zen, garbi galtzen ari zen leku egiten hori gande rekuperatzen, baina beste kontu bat ere, beste gauza bat ere kontuan izan behar da. Euskal eremuan bertan izan den igoera, ez? Eta hor, beti erraten du horrek hiri edo herri nagusietan hasten dela galtzen eta errekuperazioa hortik etorri behar duela. Eta hori haitzi interesgarria da. Berako datuak ikustea, Donetebeko datuak, Elizondokoak, Alsasukoak ikustea, uste dut haitzi interesgarria dela. Behar du baikortasuna, behar ditugu animoak, dena den itxutur ez gara itxutuko. Ez da esan dut, igual eszeptizismoaren galbaetik pixka pasatu beharko dugu, ez dut esan zenbakia sofan jarri, igual batzutan ere, hemen norberak bere buruaz Euskaldun den ala ez esaten du, gero noski esaten ari garela, gauza bada jakin, bestia da erabiltzaile aktibo izatea, ezta? Zer, edo beste bada kuantitatibotik kualitatibora pasa, hau edenak izan ditezke objezioak lan honi egiteko.
Ofizioak ez dakit, baina kontuan izateko gauzat bai, hau da, hasieran edo lehen aipatu dugun bezala, hauek datuak dira, datu eta bainarritu da, eta datuak nik uste objektibo direla. Horretan ezin gara pozik gelditu, aitzona dira, edo uste baino behar dira, eta kabo, ja, Euskara Nafarroan errekuperatu da, ez da errekuperatu, errekuperatzen doa, eta errekuperazio hori bermatzeko beste pausu batzuk eman behar dira. Orduan, erabileraren kontu hori bereziki uste haitz importantea dela, eta gero diozun kalitatearena ere lotua joan behar dena, baina hitz egitea edo ikusten edo gero eta jende gehiago eta gazte gehiago hitz egiten dut ikustean ikusten dut baloratzeko kontua dela. Baina azken hitza, Recuperación de la Euskera Navarra, liburu berritzailea, bai ematen duen informazioagatik, akusten duen perspektibagatik, eta baita ez da nik uste dut hizkuntzarekin interesa edo kezka dugun ontzat ere, itxaropen puntu bat eta optimismo puntu bat, dosi bat ematen digun liburua dela, horrekin geliteko dela. Bai, edakit, nik uste dut ala dela, eta egilea berak erraten duen bezala, berak lan honi ekin zionean, eta pixkat ikusi zuenean nola zu egiten altzen, hasi zen ikusten zer zegoen egina honi buruz, eta hola estilo honetako lanik etzegoen Nafarroan. Beraz, hemen daukagu halako datu base interesgarri bat, errealitatearen ispilu bat, eta hortik aitzina ikusi beharko da zer gehiago egiten alde. Andrés Iñigo euskaltzainarekin Recuperación de la Euskera en Navarra liburua aztertu dugu, Euskaltzaindiaren Jagon sailean argitara eman berria. Kultur arloa izan dugu hemen Euskal Herria irratian, lan urte berriko lehendabiziko alea. Eusko ikaskuntzak Euskal Herri irratia hau tresna egokitzat ikusten baitu kulturaren berri zabaltzeko. Euskal Herri irratian pozgarri zaigu Eusko ikaskuntzarekin elkarlanean aritzea. Eta astez aste hariko gara, hementxe eginen dugu kultur arloa gaurko ordu berean hemen Euskal Herria irratian. Eusko ikaskuntza, jakitez.